Arratsaldeon La Planilla futbol zelaitik. Gaurkoan Kalahorra eta Bilbao Athletic izango ditugu nor baino nor. Diego Martínez mutilek multzo guztietako laugarren onena izan nahi dute eta horretarako garaipena behar dute gaur. Joseba Etxeberriaren Bilbao Athletic aldiz dagoeneko playoffetarako sailkatua dago. Lehoikumek lau partida daramatzate galdu gabe eta bolada on hori mantendu nahiko dute gaurko arrats honetan. Hortxe duzue gaurko albistetako bat, saletuak egongo dira La Planilla futbol zelaian. Hori argi dago Kalahorrarentzat. Ona izango dela euren taldeak gogotik animatuko baitute. Orain, partidariekin aurretik ezagutu ditzagun bi taldeen amaikakoak. Kalahorrari dagokionez Diego Martínezek honako amaikako zelairatuko du. Atean Roberto Gutierrez, lauko lerroan Riego, Cristian, Borja Vicente eta Karrike, Euskarrilanetan Victor Andres eta Jesus Alvarez. Hiruko lerroan David Soto, Franz Sota eta Iker Amorortu eta golegi lanetan gaurkoan Jorge Martínez Losa, aulkian Colet, Fran, Marcen Santamaria, Jordi Ortega, Cristian, Raiko, Mark Nierga eta Ander Eljadadi izango ditu Diego Martínezek. Bilbao Athletiki dagokionez atean Ander Hiru izango du Joseba Etxeberriak. Lauko lerroan Imanol Cortazar, Jaso eta Luengo. Euskarri lanetan Diarra eta Beñat Prados. Hiruko lerroan Cabo Artola eta Nico Williams. Eta aurrari lanetan gaurkoan Iñigo Bake. Aulkian Alex Bernaola, Victor, Juen Urain eta Nico Serrano izango ditu Elgoibarko entrenatzaileak. Ikusi bezala aulki murritza dauka gaurkoan. Bilbao Athleticek baja ugari dauzka. Joseba Etxeberriak, ezaterako Paredes, Agirrezabala, Núñez edo Andoni Taskon deialditik kanpora geratu dira gaurko partidarako. Agirrezabala lesionaturik dago aurreko partidan. Min hartu zuen gaurkoan etxetik ikusi beharko du bere taldearen partida hau. Bestalde Beñat Prados eta Juen Urain taldera bueltatuko dira. Beñat Prados oso jokalari garrantzitsua da Joseba Etxeberriaren eskema horretan, zelai erdian mugiezina da erdilari naparra. Ikus dezakezuen bezalaxe momentura arte jokalariak aldagelan dira. Partida hasteko minutu gutxi geratzen zaizkigu jaun Andreok. Gogoratu dezagun orain jokalariak berdegunera irtetzen ari direla gogoratu dezagun. Azken partidan Kalahorrak utzean berdin zuela Amorebietaren aurka esan dugu helburu argia dutela. Multzo guztietako laugarren sailkaturik onena izan nahi dute. Horrek playoffetarako txartela emango bailioke Diego Martínezen taldeari. Ez dute izen entzutetzurik taldean, bloke bezala oso indartsuak dira. Bilbao Athleticek gogotik sufrituta irabazi zuen Lezaman izandako partida horretan. Aurretik jarri ziren Diego Martínezen mutilak Lezaman, Jesus Alvarezek eginiko gola tarteko, gerora Artolak eta Antxon Jasok partida irauli zuten eta horrela bigarren fase hau garaipenarekin hasi zuten Lehoikumek. Hortxe dituzue gaurkoan Joseba Etxeberriak zelairatuko dituen hamaika protagonistak. Ea nola jokatzen duten Joseba Etxeberriaren mutilek eskema aldaketa ote dagoen ala ez. Hiru esker atzelari izango baititu esker atzelari lan horietan. Ea nola planteatzen duen partida Joseba Etxeberriak eta ikus dezakegun bezalase ematen du hasiera batean behintzat. Eskuin hegaletik Imanol Garzia de Albeniz arituko dela gaurko arrats honetan. Guztiok jakin badakizue Imanol Garzia de Albeniz ezkerra dela gaurkoan ematen du. Eskuinetik hasiko duela partida. Ea nola moldatzen den gaurkoan Gallartako atzelaria. Hortxe dituzue kapitainak. Iruditan Iñigo Bake eta Cristian genituen eta hortxe iruditan baita epaile jauna gaurkoan Aragoitik datorkigu Daniel David Baiges Dones jauna. Sorterik onena berarentzat. Espero dezagun partida lasaia izatea Aragoiko epaileak. Dagoeneko arratseko bostak dira, 22 protagonistak
kokaturik daude berdegunean, epaileak txistua joko du partida zidala planillan. Lehen baloia betza Bilbao Atletiken aldekoa izango da, atzetik mugituko du baloia betza hori Joseba Etxeberriaren taldeak. Jorge Martínez Losa presioan, gainetik kendu du baloi hori Antxon Jasok, eskuinetik alboko sakean mugitu beharko du baloi hori etxeko taldeak. Guzti jokatu dute zurigorriek, Buruz Martínez Losak, zentzu baian rinarian orain, Kalahorrako jokariak, baloia luze Jorge Martínez Losaren bila, ongi gultzatu da Antxon Jaso, baloia zuzenean kanpora bidali du Ahoizko atzelariak. Hortze irudetan duzue Antxon Jaso, duela aste batzuk jokaturiko partidan gola egin zion Buruz Kalahorrari, bere gola tarteko partida aurrera atera zuen Joseba Etxeberriaren taldeak, eta ematen du azkenean falta adierazi duela epaileak. Jaurtitzaile lanetan Fran Sota, kontuz jokalari hau benetan zitala baita. Azkenean eskerrez Sotok egin du erdiraketa, gurpila eman dio Sotok baloi horri, Alvarez ez da iritsi erremate saiakera horretara, ateko sakia izango du alde Joseba Etxeberriaren taldeak, eta begira nola igotzen dituen lerroak Diego Martínezen taldeak. Jorge Martínez Losa are hartzean presiorako prest, horren ondorio da Ander Iruk luze jokatzea erabaki duela. Buruz ukitu baloia Inigo Bakek, Artola ez da iritsi aldaratze horretara, zelai erdian sentzua jarri nahian Victor Andrés, alare ongi orain Yusuf Diarra baloi hori berreskuratzeko orduan. Buru altxadu Oier Luengok, baloia sakonean eskuina galera, Niko Serranoren bila, Niko Williamsen bila parkatu. Ez da iritsi baloi horretara Williams anaietan gazteena. Eskerraldetik alboko sakia izango du alde etxeko taldeak. Ematen du Kalahorrak presio altua bideratu nahi duela hasierako minutuetan behintzat. Esan dugu lezaman sufriarazi egin zutela Joseba Etxeberriaren taldea. Gaurkoan ere bide beretik jarraitu nahiko dute, hala ere esan beharra dago gogotik kostatzen zaiola golak egitea Kalahorrari. Oso gol gutxi egin dituzte, hala ere oso gutxi jasotzen dituzte, oso talde sendoa diratzean, oso zaila da eureri gola egitea. Hala ere eurek ere aurrean arazoak dituzte, bi gol baino ez dituzte egin bigarren fase honetan. Aierdian Yusuf Diarra ari denean, ongi orain jokoaren ekimena eskuinalderantz aldatzen Yusuf Diarra. Erasoan eskuinaldetik Imanol García Dalbeniz, barruantz egin du, begira nola nabari zaion eskerra dela Imanoli. Lehen aukeran barruantz egin du, atzera pasean Antxon Jasoentzat, buru altza du Ahoizkoak, luze jokatu du Bakeren bila, Bake eta Bizent nor baino nor, ala modu zurrundu dute arrisko orain Kalahorrakoek, eta kontuz orain kontrasoan irteteko asmoa baitaukate. Fran Sotok aurrera pasadio Martínez Losari, oso adi beste bain ere Antxon Jaso, baloia zuzenean kanpora bidali du atzelari nafarrak. Argibidea oso argia da, baloia berreskuratu eta asistu bizian kontrarasoa bideratzen saiatzea. Momentura arte behintzat oso adi Bilbao Atletikeko atzelariak. Gaurkoan grises dauzkagu Joseba Etxeberriaren lehoikumeak, gorriz Kalahorrakoak. Orain laugarren minutuan partidako lehen kornerra ezkerraldetik motzean atera du Kalahorrak, erdiraketa ongi Juan Artola aldaratzea Bincententzat. Baloi horrek Bakeren gorputzean jo du, arriskua urrundu dute gaur grises doazen mutilek. Ongi gurutzatu da Victor Andrés, ez da baloi horretara iritsi Jon Cabo. Ezustean harrapatu dituzte orain Joseba Etxeberriaren mutilak, hala ere ongi moldatu dira estrategia jokaldi hori defendatzeko orduan. Beste falta bat adierazi diotenean kontra Joseba Etxeberriaren taldeari, urrutitik baina Fran Sotak ematen du luze jokatuko duela, alas egin du baloia are hartzera.
Zukitu nahi zuten baloia aldaratze luzeak Karrikerentzat. Aurrean bake dauka erdirak eta eskuinegaleko atzelariak. Oso luze doa, ez da baloi horretara iritsiko Jorge Martínez Losa. Ateko sakea izango du alde beste behin ere. Ander Iruk, Igorrekoak gaurkoan berriz ere ATP-an. Hortxe duzue Ander Iru, taldekideak bildu ditu. Ematen du luze jokatuko duela Igorreko atezainak. Alaxe egin du baloia Kalahorrako zerura. Buruz tukitu du baloia Iñigobakek, aldaratzearen bila Juan Artola. Arrisko aurrundu du Karrikek, baloi hori ukitzen askena Juan Artola izan da. Eskuinetik jarriko du baloia jokoan Kalahorrak, barrutik baloia Victor Andresentzat. Atzera jokatu du Borja Vincentekin. Buru altxadu, luze jokatu du eskerrez atzelariak. Horren bila Oier Luengo, abantaia guztia dauka Zornotzarrak, atzera jokatu du Ander Irurekik. Honek ez du arriskurik hartu nahi izan, baloia berreskuratu du Kalahorrak. Alare gutxi ondio. Baloia etza kontuz jaurtik eta urrutitik David Sotok egin baitu. Bere eskerka da, zuzenean langa gainetik galdu da. Baina ez du birritan pentsatu David Sotok hortxe duzue. Jokaldia korapilatu eginda. David Sotok heldu saio, eskerra zeitsi du baloi hori. Eta birritan pentsatu gabe egin du jaurtik eta ongi sartu da Kalahorra partidan, momentuz partida intentsitate handikoa izaten ari da. Garbia, ala ere, ongi ari dira bi taldeak. Oia, Juan Artolaren bila, ez du baloi hori jeistea lortu Bizkaitarrak. Diarrak, baloia berreskuratu duenean zelai erdian, luze eskuinaldera honaintz, Nico Williamsen bila, Imanolen laguntza duka. Alare, ziztu bizian Marrasainak banderatxoa igo du Gaiartakoa jokos kanpoko posizioan zegoen. Esan dugu eskuinetik ari dela gaurkoan. Hala ere ez du birritan pentsatu erasora joaterako orduan Imanol Garzia Dalbenizek. Robertok jarriko du baloia jokoan. Luze jokatuko du atezainak, baloia beste bain ere Martínez Losaren bila. Orain honetan Beñat Pradosek hartu dio gain, ere ematen du askena baloia eukitzen gizon hori izan dela Martínez Losa. Alkien paretik alboko sakia izango du Joseba Etxeberriaren taldeak. Luze jokatu du Imanolek, buruzukitu nahi zuen baloi hori Iñigobakek, Borja Vincentek eginiko falta adirazi du epaiak, irudetan Joseba Etxeberria dugunean, Elgoibarko jarra. Gauzak oso argi gutxi ditu Joseba Etxeberriak, helburua argia dela estan du, bigarren mailara igotzea. Momentura arte behintzat hurbilago daukate helburu hori playoffetarako sailkatuak daude, 4 partida jarraian daramatzate porrotik ezagutu gabe. Eta hori garrantzitsua da playoffetan bi kanporaketa pasa beharko lituzke. Bilbao Atletikek partida bakarrerako kanporaketak. Hala ere oraindik partida asko geratzen dira playoff horietara heltzeko, bien bitartean erdiraketa horren errepikapena ikusten genuenean Roberto Gutierrezek ez du arriskurik hartu nahi izan. Indartsu zijoan Nico Williamsen erdiraketa hori, baloia kornerrera desbideratu du. Imanolek jarriko du baloia jokoan, eskuin besoa gora, oso itxia, erdiraketa hori Yusuf Diarraren errematea kanpora joan zaio Bilbao Atletikeko euskarriari. Alare ongi orain Leoikumeak ez du birritan pentsatu Diarrak. Jokaldi hori bukatu beharra zegoen, holaxe egin du euskarriak. Orain erasoan Kalahorra ari denean David Soto eta Kortazar nor baino nor. Pase alegin hori indartsuak izan da eta gizon hori ez da heldu baloi hori hartzera. Eskerretik Kortazarrek berak jarriko du baloia jokoan, luze jokatu du Ondarruarrak, beste alboko sake bat izango du alde Joseba Etxeberriaren taldeak, iruditan Jesus Alvarez dugunean.
Lezaman golegile izan zen Jesus Alvarez. Denboraldi ona egiten ari da, erdiko atzelari gisa hasi zuen denboraldia, gerora zelai erdian kokatu zuen Diego Martínezek eta hortik ezin izan dute mugiarazi. Oso denboraldi ona egiten ari da, esan du gola egin zuela Lezaman. Gaurkoan ere atea ikusi nahiko du, helburua, zurigorrien helburua golik ez jasotzea izango da. Luengo baloia luze jokatu duenean, Borja Vicentek dauka abantaia guztiak, keinu egin du atzelariak, lerroak apurtzen erdiko atzelaria. Ongi orain, erasoan Kalahorra eskerraldetik, Iker Amorortu, barrurantz egin du, Jaurtik eta saiakera. Mantxo, Ander Iruren eskuetara. Hortxe, duzue Iker Amorortu abentura nahi zuen, Kalahorrarako bidea hartu zuen iaz. Momentura arte, ongi ari da, golak egin ditu aurten. Playoffeko bigarren fase honetan, momentura arte ez du aterik ikusi. Espero dugu partia honetan behintzat horrela ze jarraitzea. Hori geitsi nahian Jorge Martínez Losa oso zaila zen, ongi berreskuratu dute baloia. Joseba Etxeberriaren mutiek luze jokatu diru, gaina hartu orain Cristianek Inigo Bakeri. Victor Andres baloi hori babestu nahian, falta adierazi diote Beñat Prados Euskarriari. Hortxe duzue Euskarri Naparra, etzen aritu Logroñesen aurkako azken partidan, gaurkoan berriz ere 11koan jarri du Joseba Etxeberriak. Luze Borja Vicentek sujitu baloi hori, Beñat Pradosek berak, zentzua jarri nahian orain Naparra, Jusuf Diarrarekin jokatu, kontuz arriskutan sartu baita Diarra, kale egin du orain pasean, Antxon jaso, baloia berreskuatu du David Sotok. Barruantz egin du Euskarriak, keinu egin du David Sotok, ez dauka taldekiderik, atzera jokatu behar izan du Victor Andres, atzerago jokatu du honek. Atzetik landuko du jokaldia Kalahorrak, Victor Andres bakar ez dela erdian, Artola iritsi da laguntzara. Riegok erdiratu nahi izan du, ongi gurutatu da bertan. Nico Williams baloia berreskuratu du Lezamako taldeak. Momentu arte partidako lehen 12 minutu hauetan oso gutxi ikusi dugu erasoan. Nico Williams alare ongi moldatu da orain honetan defentsalanetan. Juan Artolak bideratu nahi zuenean kontraeraso hori. Falta egin diote bizkaitarrari zela erdian. Alare baloiarekin jarraituko du Joseba Etxeberriaren taldeak. Lerroak apurtzen orain Entzon jaso, pasea sakonean eskerran Kortazarrentzat erdirak eta Ondarruarrak. Vicentek jarriskua urrundu nahi izan du, ala moduz egin du. Ez da iritsi baloi horretara. Roberto Gutierrez atesaina, kurnerra izango du alde orain Joseba Etxeberriaren taldeak. Oso askar landu dute orain erasoko jokaldia, ez du asmatu arriskua urruntzerak orduan Borja Vicentek. Kornerra behartu du Joseba Etxeberriaren taldeak. Jaurtitzaile lanetan beste bain ere Imanol. Itxita doa Jaurtik eta hori Martínez Losak urrundu du arriskua lehen zutoinean. Gizon puskada Jorge Martínez Losa, estrategia jokaldietarako jokalari oso baliagarria. Baloia berreskuatu da Iker Amorortuk. Pasean kale egin du. Berreskuatzeko sorian Jusuf Diarra, eskuinetik erason orain Tomas Karrike. Atzetik defentsalanetan doakio Jon Cabo. Geratu egin da Tomas Karrike, atzera jokatu du David Sotorekin. Altxadu Sotok, taldekideak nahi ditu. Atzera jokatu behar izan du Cristian, Borja Vicent. Atzelarien parean orain Victor Andres lerroak apurtu nahian. Barrutik jokatu da Amororturekin, Orpos jokatu nahi zuen honek. Losarekin, adi zegoen beste bain ere Antxon jaso, baloia gainetik kendu du Ander Iruk. Ongi bularrez baloia jeitsi nahian Inigo Bakea, alare aurretiaz Juan Artolak eginiko falta adierazi du Aragoitik etkorritako epaileak. Jokoak ez duetenik, kale egin duenean orain Kalahorrako atzelariak pasean, baloia berreskuratuko du kanpoko taldeak eta hortxe Diego Martínez bere jokalariei lasaitasun eske. Partida gogorra izango da. Gaurko honetan luze joango da.
Lasaitasuna gako garrantzitua izan daiteke partida aurrera ateratzeko. Maskarrekek arriskurik hartu nahi izan ez duenean, baloia zuzenean kanpora bidali du. Imanolek jarriko du baloia jokoan. Kontuz partida etenda baitago, ematen du epaileak txarteloria erakutsi diola norbaitia ikusteri daukagun. Epaile jaunak nori erakutsi ote dion partidako lehen txartelori hori. Iñat Prados, erroak apurtu nahian Naparra, ongi irten da ataka horretatik, Yusuf Diarrarekin jokatu du. Nagire lerroak apurtu nahi ditu, tikitakan Prados eta Jon Cabo. Esto esmatu Diarrak kontrolean, kontuz, askar irtenan baitu, kontrasoan, Kalahorrak burua altxadu Iker, amorrortuk pasea, Jorge Martínez Lozarentzat, ez du asmatu pasean, baina kontuz jokaldia benetan arriskutsua baitzen. Kontuz orain, zelai erdian beste baloi bat galdu baitu Bilbao Athleticek, area barruan Iker amorrortu burua altxadu, oso ongi gurutzatu da orain, Oier Luengo, Jon Cabo baloiarekin. Ez du partida moteldu nahi Bilbao Athleticek. Indartxu Cabo. Ezkerrean Diarra dauka, alare Kortazarrekin jokatzea. Erabaki du orain bai estatikoki landuko du jokaldia Bilbao Athleticek. Iñat Prados, Victor Andres presioan, atzera jokatu behar izan du. Luengorekin presioan Losa. Ongi irten da atakatik Iñat Prados buru altza du, jokoaren ekimen eskeraldera aldatu nahi zuen Nafarrak. David Soto presioan. Ongi orain Kalahorrako defentsa. Baloia babestu egin du Kortazarrek. Baloia betzak zuri-gorria izaten jarraituko du Antxon Jaso. Buru altza du Ahoizkoak. Ez dauka honekin jokatzea bat, ere argi azkenean Ander Irurekin jokatu behar izan du Ahoizkoak. Eskuinetik orain erasoan Bilbao Athletic. Luze jokatu du Luengok, eskuine galean Nico Williams barroi horren bila. Ongi gurtzatu Vicent. Riegorekin jokatu du. Arrisku hartu zorain. Kalahorra baloia jokaturik ateratzen. Ez dute asmatu orain. Jorge Martínez Losarekin konektatu nahian. Baloia harin berreskuratu du Joseba Etxeberriaren taldeak. Prados arazo ugarirekin orain zelai erdian. Baloia berreskuratu du Victor Andresek, baloiari pasatzen utzi dio. Fran Sotak ez dute ongi elkar ulertu. Sotak eta Losak. Kontuz, Kalahorra oso ongi baitago partidan minutu hauetan. Gutxirekin arriskua eramaten ari dira Ander Iruren ari hartze horretara. Fran Sotak beste alegin bat egin duenean ongi Kalahorra azken minutu hauetan. Intentsitatea eskatu nahian Antxon Jaso, batez ere zelai erdian arazoak izaten ari da Joseba Etxeberriaren taldea. Beñat Pradosi eta Yusuf Diarrari kostatzen ari zaie zelai erdi horretan gaientzea. Baloia toki arriskutsutan berreskuratzen ari da Kalahorra. Gerora zital irteten ari dira kontraerasoan. Baloia betza luze bat beharko du orain Bilbao Athleticek. Ritmo hau ez baitzaio bat ere komeni Joseba Etxeberriaren taldeari. Kontuz orain Kortazarrek bere taldearen aldeko albokosak eskatzen zuen. Azkenean epaileak etxeko taldearen alde egin du. Ez du asmatu Martínez Losak kontrolean, baloiarekin zelai erdian Beñat Prados, Nico Williamsekin jokatu du, barruantz egin du Williamsek, falta egin dute, begira norarte jarraitu duen Ramon Riegok. Nico Williams, argibidea, argia da. Nico Williams, edo nora joan dare, Riego atzetik joango zaio. Arriskua urrundu duenean, Kalahorra kontrolean ez du asmatu. Jorge Martínez Losak ongi neurtu du Ander Iruk. Adizegoen igorreko atezaina. Atzetik jokaturik irten nahiko du orain Bilbao Athleticek.
Beñat Prados atzera jokatu du Irurekin. Honek jaso argitu du Victor Andres presioa bideratu nahian. Uste jokatu du Abizkoak, baloi horren bila ez da iritsi. Inigo Bake bularrera nahi zuen pasea. Zornotzarrak burura pasadio Antxon Jasok, ala ere baloia betza horrek gutxi iraundio Kalaorrari. Baloia eskuetan duela beste behin ere Ander Riru, taldekideak bilduko ditu atezainak. Luze jokatu du Ander Riruk. Baloia Artolaren bila, esto asmatu Juan Artola kontrolean. Baloia berreskuratu nahian orain, Nico Williams, hainbat aurkari atzean utzi ditu, Yusuf Diarrak jarraituko du erasoa. Kortazar ere hartzean. Area barruan sartu da Ondarruarra, ongi bueltatu da defentsalanetara David Soto, alare kontrola luze joan zaio. Irasoan jarraituko du Joseba Etxeberriaren taldeak. Prados. Luengorekin jokatu du, begira nola mugitzen den baloia Soropiletik, ez dago egoera honetan berdegunea. Eta hori ez zaio bat ere komeni, kalte egiten dio Joseba Etxeberriaren taldeari. Baloia astua lurretik, asko botatzen du. Kontrolak saldu egiten dira. Horrela badakigu Bilbao Athleticeko jokalariak teknikoki hobeak direla, berdegunea egoera honetan egotea komeni zaiela gaurkoan. Horren kontra egin beharko dute Lehoikumek. Eskerretik orain kornerra alde izango dutenean. Hortitzaile lanetan beste behin ere Imanol Garzia Dalbeniz. Bost jokalari area barruan, eskuin besoa gora Imanolek, estrategia jokaldia. Guzti jokatu du bigarren sutoinera, ez da iritsi errematera Yusuf Diarra, baloi hori alboko marratik galduko da. Kalaorren aldeko alboko sake izango da. Ramon Riegok jarriko du baloia jokoan. Taldekideen laguntza ezke. Gainetik kendu du baloia Kalaorrak. Buruz nor baino nor Jesus Alvarez eta Inigo Bake. Baloiari pasatzen utzi dio Nico Williamsek. Alboko sake izango du orain kanpoko taldeak. Ritmoa falta du partidak, jarraikortasuna. Etenune asko izaten ari dira jokoan, falta ugari, alboko sake ugari, ez da dira jarraikortasun hori aurkitzen ari Joseba Etxeberriaren jokalariak. Eta hori hein handi batean Kalaorraren merituare izan daiteke. Ez dute partida bisirik nahi, ez dute trantsizio askarrik nahi, badakite horrela jokatzean zitalak direla Bilbao Athleticeko jokalariak. Ia, nola moldatzen diren erasoan estrategia jokaldi honetan. Notzean, atera dute Kabok eta Garzia Dalbenizek, estrategia jokaldia, ez da bat ere ongi. Atera, Fran Sotak berreskuratu du baloia, Victor Andres, aurkien parean erdilaria. Jokaldia moteldu egin du, atzera jokatu behar izan du. Roberto Gutierrez eskuinera jokatu du, Karrikerekin, David Soto. Barruantz egin du Sotok, keinu egin du. Aurrean Yusuf Diarra doka, atzera jokatu du beste bain ere Kristianekin, Borja Vicent. Jesus Alvarez, atzelarien artean sarturik, barrutik jokatu du berriro Sotorekin. Victor Andres. Honek ezkerrean aurkitu Borja Vicent, jokoen ekimena eskuinaldera aldatu nahi izan du atzelariak. Motz geratu zaio pase hori, bularrez ongi jeitzen nahi zuen baloia Inigo Bakek, motz geratu zaio kontuz aria barruan. Fran Sota baitago eskerrez egin du ahalegina. Behar bada ez zuen aukerarik onena eskerrez jaurtik eta egitea Fran Sotak. Hala ere arriskua beste behin ere Ander Riruren area barruan. Aukera hobeak zituen Fran Sotak, berak eskerrez jaurtiketa egitea erabaki du. Jaurtiketa hori mantxo irten zaio eta ongi kokatua zegoen Ander Riru. Bien bitartean falta adierazi diotenean Fran Sotari berari Beñat Pradosi eginiko falta.
Lasaitasun eske epaile jauna. Eta esan dugun bezalase, jokoa beste behin ere eten da. Jarraikortasuna behar du Joseba Etxeberriaren taldeak. Amorortuk luze jokatu du, baloi horren bila Jorge Martínez Losa ez du ongi neurtu alare falta adirazi diote Oier Luengori. Zelai erdian askar jarri du baloia jokoan Kalahorrak. Erdirak eta eskerregaletik, baloia luze doa, ongi gultatu da Mikel Kortazar. Ikusteri daukagun eskuine galorretan zer gertatzen ari den, baloiarekin Tomas Karrike. Kontuz area barruan sartu bai da atzelaria, jaurtik eta baloia langara Kontuz erasoan jarraitzen baitu Fransotak, eskerrez beste alegin bat. Eta aselako sortea izan berri duen Joseba Etxeberriaren taldeak. Sustua gorputzean, jokoa moteldu nahian orain Anderriru. Karrikeren jaurtik eta gogorra zen, baloi horrek langa aurkitu du eta Kontuz orain erasoan jarraitzen baitu Kalahorrak. Gorakada Diego Martínezen mutilengan, sustua gainetik kendu beharko dute lehoikumeek. Iker Amorortu, aurrean Beñat Prados dauka, atzera jokatu behar izan du, presioan orain Inigo Bake. Vicentek ez du argi ikusi, azter adierazi duen epaileak lurrean etzan da min hartuta. Amorortu bera, ematen du epaileak falta adierazi duela, kontu eske Beñat Prados. Ez daude konforme, ez talde batekoak, ez bestekoak. Janare paia lasaitasun eske, falta arriskutsua izango da. David Soto eta Fran Sota jaurtitzaile lanetara. Begira nora atera duten lerroa Bilbao Atletikeko jokalariek. Keinu egin du Sotak, erdirak eta eskerre Sotok, ala moduz urrundu du arriskoa Inigo Bakek. Baloia Jon Caborentzat, indartsu zijoan Fran Sota presioan. Ongirten da ataka horretatik Jon Cabo, alboko sake izango du alde Bilbao Atletikek. Inolako presarik gabe orain, Imanol García Dalbeniz, falta adierazi diote Borja Vincenti. Jon Cabok baloi atzetik atera nahi zuenean, luze jokatu Imanolek berak. Buruz bakarrik Tomas Karrike, Victor Andresek ukitu du baloi hori. Bola itxitu baloia Sotak, atzera jokatu du Victor Andresek, Jesus Alvarez. Ongir presioan Nico Williams, gainetik kendu du baloia Ramon Riegok. Ongi babestu dute orain baloia lehoikume, Kontuz ala ere erasoan jarraituko baitu Kalahorrak. Area barruan David Soto, atzera jokatu du Karrikerekin, erdirak eta saiakera Karrikek, jaurtik eta Iker Amorortuk eta 28. minutuan markagailuan aurreratu eginda etxeko taldea. Golada ezin hobean setorren azken minutuetan kosta egin zaio Bilbao Atletiki erritmoa mantentzea eta 28. minutuan Amorortuk partidako lehen gola egitea lortu du. Hortxe duzue Tomas Karrikeren erdirak eta ona izan da, bigarren zutoinean bakarrik zegoen Iker Amorortu. Eztan dugu talde honetako golegilerik sutzuen azela Iker Amorortu, momentu arte behintzat bigarren fasean ez zuela golik egitea lortu. Gaurkoan bolada txarrori atzean ustea lortu Iker Amorortuk. 29. minutua La Planilla futbol zelaian, Kalahorrak bat, Bilbao Atletikek utz. Ea nola eragiten ote dio gol honek Bilbao Atletiki. Gora egin beharko du Joseba Etxeberriaren taldeak. Intentsitate aldetik puntotxo bat gehiago sartu beharko dute lehoikumeek. Momentu arte, arlo horretan behintzat gehiago izaten ari baita Kalahorra. Baloia gainetik kendu duenean Oier Luengok ez du asmatu
Ramon Riego kontrolean alboko sakia izango du alde Bilbao Athleticek. Imanolek jarriko du baloia jokoan, luze jokatu du Imanolek. Baloia jaitsi nahian Juan Artola kontrolera ongi joan saio Jesus Alvarez. Baloia berreskuratu du etxeko taldeak. Luze baloia esker egal horretara. Alboko sakia izango du beste bain ere Bilbao Athleticek. Baloiak oso gutxi irauten dio momentura arte behintzat. Oinetan Joseba Etxeberriaren taldeari ongi kokatuak daude Kalahorrako jokalariak berdegunean arazoekin. Baloi atzetik ateratzeko orduan zuri-gorriak gerora aurrean ere ez dute taldekiderik errez aurkitzen. Halare jakin badakigu nolako taldea den Bilbao Athletic, oso gutxirekin golak egiten ditu. Ea, horrelako aukeraren bat sortzea lortzen duten. Partidako lehen ordu erdia joan berri zaigunean, duela 2 minutu eskaz, partidako gol bakarra egin du Iker Amorortu. Arrutik jokatu du Antxon Jasok, lehen ukituan Bakek Yusuf Diarra aurkitu du. Jasok gainetik kendu baloia, ongi kontrolean Juan Artola, aurrean Cristian doka, eskerrean Jon Kabok, zer egiten duen Jon Kabok. Tomas Karrik dauka, Victor Andres ere laguntzara joan da, barruantz egin du Jon Kabok, ongi gurutzatu zaio Tomas Karrike. Baloia ondoko marratik aldu eginda, ateko sakea izango du alde etxeko taldeak. Sekulako partida jokatu zuen Tomas Karrikek Lezaman, gaurkoan ere aukera izan du, bere jaurtiketak lan aurkitu du, orain defentsa lanetan ongi moldatu da, bien bitartean losari denean erasoan, eskuinaldeatik pasea David Sotorentzat, sakonean Tomas Karrike aurkitu du David Sotok. Karriketak hortaz nor baino nor falta adierazi diote Ondarrukoari, eta horrez gain ematen du txartel horia erakutsiko diola epaile jaunak, Baigez Donez jaunak. Kesu da Mikel Kortazar. Halare, epaileak oso argi ikusi du. Bizkarra irabazi dio Tomas Karrikek, gerora falta argi egin dio Kortazarrek berak. Eta arrez gain txartel horia erakutsi dio epaileak kontu handia izan beharko du orain Kortazarrek, eta kontuz falta hau arriskutsua baita. Jaurtitzaile lanetan bestein ere Fran Sota eta David Soto, eskerra eta eskubia. Esian bi jokalari jarri ditu Anderriruk, ea nola moldatzen diren zuri-gorriak defentsa lanetan. Txaloka, La Planillako armaia. Zuzenean Jaurtik eta David Sotok, ez du aterik ikusi, konfiantzaz gainezka eskuinegaleko jokalaria, bere saiakera zuzenean kanpora joan da. Anderriruk taldekideak bilduko dituenean, ez du atzean jokatu nahi Igorreko atezainak. Baloia Kalahorrako zerura, Oierren bila, Soto eta Kortazar, Soto hartu dio gain. Baloia babestu nahian Martínez Losa, Antxon Jasok, baloi hori kanpora bidaltzea lortu du. Inolako presarik gabe orain, etxeko taldea baloia jokoan jartzeko, markagailuan aurretik dira eta ez daukate inolako presarik. Karrikek jarriko du baloia jokoan. Luze jokatu du baloia area barrura Losaren bila. Baloia babestu nahian orain Kalahorrako jokalariak, kornerra izango dute alde. Orain honetan eskuinaldetik Jaurtitzaile lanetara betikoak Sota eta Soto.
eskuina bata, eskerra bestea, Fran Sotak eskuin besoa gora, estrategia jokaldia landuko dute Diego Martinezen mutilek. Baloia ari hartzera, errematea eta lerrotik baloia atera egin du Juan Artolak. Sekulako aukera izan du. Orain Kalahorrak bigarrena egiteko, hortxe duzu errepikapena. Aukera ikaragarria izan da Cristianen errematea. Ala moduz egin du errematea. Atzelariak ala moduz urrundu nahi izan du arriskua. Juan Artolak hortxe duzue. Jorge Martínez Losaren bularrean jo du baloi horrek, eta ez dakigu nola, baina baloia kanpora joan da, sortea izan du orain Joseba Etxeberriaren taldeak. Sortea izan du, 2-0 oso hurbil izan baitu Kalahorrak. Aurrera pausoa eman beharko du Joseba Etxeberriaren taldeak. Luze jokatu duenean Antxon Jasok kontrolean, arazoak orain Nico Williamsek, hala ere bere taldearen aldeko alboko sakea behartu du Williams anaietan gazteenak. Oso gutxi ikusi dugu momentu arte partidan Nico Williams barruantz egin dugu Imanolek, atzera jokatu behar izan du Beñat Pradosekin, honek luengo aurkitu du, Jaso, baloi jabetza bat behar du Bilbao Atletikek, partiaren erritmoa moteldu behar du. Jokoaren ekimena aldatu nahian orain ahoizkoa, ongi kontrolean orain, García Albeniz arriskua urrundu Bizentek. Beñat Pradosek jarri nahi zuen baloia jokoan, askenan Imanoli utzi dio baloia. Uste jokatu du Imanolek. Ez da zer gertatu den jokaldi horretan, alare ematen du Kalahorraren aldeko alboko sake izango dela. Arriskua urrundu du Imanolek, Bizente eta Baken hor baino nor. Jonkabok baloia lehen ukiton utzi nahi zuen, indartsu joan zaio atzetik Cristian. Karrike lerroak apurtu nahian atzetik dauka Jonkabo, eskuinan David Soto aurkitu du. Barruan egin du Sotok, jokoaren ekimena eskerra aldera aldatu du, kontrolean ez du asmatu, Iker Amor hortu, ongi gurutzatu da Imanol García de Albeniz. Ez du kontrolean asmatu Kalahorrako 9 zenbakiak. Buruz Bake, hor pos egin zuen kontrola Jesus Alvarezek. Horatu egin dute Juan Artola, falta adirazi dute. Harin atera nahi zuen orain Bilbao Atletikek. Errepikatu egin beharko du pase hori Beñat Pradosek. Jasoekin kontrolean Antxon Jaso, presioan Martínez Losa, hortxe presioan baita Fran Soto, Fran Sota, alta egin diote beste baina ere Beñat Pradosi. Hortazar, barruantz egin du ondarroarrak, atzera jokatu du Jasorekin, presioan Losa, ugaltza du Jasok pasea barrutik Bakerentzat, ongi gultatu da Karrikea lare, baloia oso askar berrezkoatu du Jonkabok. Mantendu nahian Bizkaitarra, atzera jokatu behar izan du Oier Luengorekin, Antxon Jaso. Ugaltza du, luze jokatu du Bakeren bila, baloiarea barruan buruzukitu baloia Cristianek. Gutxigatik baina ez da iritsi baloi horretara Nico Williams. Adi zegoen gizon hori Roberto Gutierrez. Eskuinera jokatu du Karrikerekin. Luze jokatu du Karrikek Losaren bila, kontrola ongi Losak. Alare jokoz kanpoko posizioan zegoen Realak utzitako aurrelaria. Ematen du orain erritmo hartu diola partiari Bilbao Atletikek, baloia gehiago mantentzen ari da Joseba Etxeberriaren taldea. Ere momentuz ez du arriskurik eraman Robertok defendatzen duen ate ingurura. Uste jokatu du Luengok, eskuinez kontrola ongi
Imanolek. Barruan egin du Imanol Garzia Dalbenizek. Pasea Williamsentzat, Williams area barruan, aurrean Ramon Riego dauka, jaurtik eta Williamsek buruz ukitu nahi zuen baloia. Inigo Bakeko oraingoan bai aukera izan du. Bilbao Atletikek beharturik egin du errematea Inigo Bakek. Hortxe duzue errepikapena. Williamsen erdiraketa indartsua zen, gainera baloi horrek Bizenten oinean jo du, baloia altza eginda eta buruz estu asmatu. Inigo Bakek ez du berak jo baloia, baloiak jo du bera. Eta ezin izan dio berak nahi izan duen norabidea eman. Hortxe izan du aukera Bilbao Atletikek, ematen du espabilatu egin direla Joseba Etxeberriaren mutiak. Ea orain zer adierazten duen epaileak. Artolari adierazi dio falta eta gainera txartel horia erakutsiko dio Juan Artolari. Ezin sinetxirik Bilbao Atletikeko jokalaria. Bizent lurrean min hartuta. Talka gogorra hartu dute biek alabiek, indartsu joan dira biak baloiaren bila. Epaileak argi ikusi du, eta Juan Artolak ikusi du txartel horia. Horrez gain, lurrean geratuko da Borja Bizent. Medikuek hartatu beharko dute erdiko atzelaria. Ordulariari segundoak marruskatzen ari da erdiko atzelaria, hortxe duzue. Ez dakit banik esten lehenago iritsi Juan Artola. Hala ere, epaileak ez du horrelakorik adierazi. Falta adierazi dio Bilbao Atletikeko erdilari gazteari eta horrez gain txartel horia erakutsi dio. Lehen zatiko azken 5 minutuetan sartuak garenean, gogoratu Kalahorra 1-0 irabazten ari dela Bilbao Atletiken aurrean. Ongi baloia babestuz Inigo Bake kapitaina. Baloia jokoan jarriko du Kortazarrek. Botean jokatu du Diarrarekin. Partida hasieran asko ikusi dugu Jusuf Diarra, gerora berantz egin du Euskarriak. Iago behar duztela erdi horretan. Beñat Prados arrisku hartu zorain, eskuinera pasea Imanolentzat. Karrilla dauka aurretik Imanolek, sakonean jokatu du Williamsekin, ongi gurutzatu orain Borja Bizent, indartsua da oso erdiko atzelaria. Ateko sakea izango du alde etxeko taldeak. Begira nola Roberto Gutierrezek ez daukan inolako presarik baloia jokoan jartzeko. Marka joan aurretik dira eta ez dute inolako presarik. Luzte jokatuko du orain Roberto Gutierrezek, baloia Kalahorrako zerura. Buruzukitu baloia losak, alamodu zurrundu arriskua Albenizek, eta kontuz hor sekulako aukera izan baitu David Sotok. Gainetik pasana izan dio baloia Ander Iruri, aurreratuta zegoen igorreko atesaina hortxe duzue. Alamodu zurrundu arriskua Imanolek lehen ukituan. Sotok egin du jaurtik eta aurreratua zegoen Ander Iru, eta bere ahalegina gutxigatik kanpora joan da. Zitala da oso eskerroinaz. David Soto parkatu egin du, erasoan orain Bilbao Atletik ari denean. Imanol eskuinean Williams. Ongi bueltatu da Victor Andres defentsaran etara. Erasoan jarraituko du Etxeberriaren taldeak. Antxon jaso. Minutu eskaz 45 iristeko. Ez du kontrolean asmatu Jon Kabok. Inolako presarik gabe orain Roberto Gutierrez, ordulariari segundutxoak marruskatu nahian. Taldekide ibiltzeko esan dia testainak, luze jokatuko du estu azken minutu hauetan arriskurik hartu nahi. Ongi orain Antxon jaso. Eskorrundu nahian Beñat Prados, jaso bera baloiarekin. Horpoz jokatu nahi izan du, falta baloi irtera horretan. Oso gertu zegoen jokaldi horretatik epaile jauna.
Luengo, presioan, Fran Sota, baloia babestu nahian Imanol, baloia berreskuratu du Iker Ramon Hortuk. Bilbao Atletiken aldeko alboko sakia izango da. Baloia babestu nahian Juan Artola, gutxi iraundio baloia betzak, talde Zurigorriari. Eskerretik erasoan beste behin ere, Kalahorra baloia berreskuratu du Imanolek, luze jokatuko du. Kontrolean ongi Inigo Bake, atzetik etorrita Indartxu Bizent, falta adierazi diote erdiko atzelariari, lurrean minartuta Inigo Bake. Berrogeita bosgarrena bete berri dugunean, lusapenean gara lehen zati honetan. Erdiko atzelariak gora bidali ditu Joseba Etxeberriak. Azken falta hau baloia area barruan sartzeko baliatuko dute Leoikumek. Baloia loratu egin du Imanolek, baloiarrek Fran Sotoaren gorputzean jo du. Pasea sakonean Luengoren bila. Ez zegoen inolako arriskurik pase alegin horretan. Adi zegoen Roberto Gutierrez. Txistua jo berri duenean epaile jaunak gogoratu ezagun Kalahorra 28. minutuan aurreratu dela markagailuan. Jokalariak aldageletarako bidean dira, guk ere atxeden hartuko dugu. Minutu gutxi barru bueltan gara Jaun Andreok.
Bueltan gara dagoeneko Jaun Andreok, gogoratu dezagun. Hortxe ikus dezakezuen markagailua Kalahorra 1-0 irabazten ari zaio Bilbao Athleticki. Diego Martinezen taldea oso indartsu sartu da partidara, intentsitate aldetik oso altu. Bilbao Athleticki kosta egin zaio intentsitate hori berdintzea, eta horren emaitza da 28. minutuan Amorortuk berak 1-0 esarri duela. Aurretik ere Karrikek izan du aukera nahiko argi bat bere jaurtiketak. Langa aurkitu du, gerora aukera gehiago ere izan ditu Kalahorrak. Bilbao Athleticek ez du partidan bere tokia aurkitu lehen 45 minutuetan. Hala ere jakin badakigu oso talde zitala dela Joseba Etxeberriaren talde hau, gutxi behar dutela golak egiteko. Espero dezagun bigarren zati honetan gol aukera gehiago sortzea. Lehen zatian ez baitute aukera argirik sortu. Aukera bakarra Inigo Bakeren buruan izan dugu, eta aukera horretan ere Inigo Bakek ez du baloia jo, baloiak jo du Inigo Bake, eta buruz ezin izan du baloiari nahi izan duen norabidea eman, ezin izan dio norabidea eman. Horrez gain, aulkian jokalari gutxi dauzka gaur. Joseba Etxeberriak gogoratu ditzagun, aulkian Alex Bernaola, Victor Juen Urain eta Niko Serrano baino ez ditu Elgoibarko entrenatzaileak banja ugari dauzka. Ea zerbait ukitzen ote duen Joseba Etxeberriak atxeden aldian, hortxe ditu ez zuenean jokalariak beste behin ere berdegunera irteten, eta ematen du ezetz atzeden aldian behintzat ez duela aldaketarik egingo Elgoibarkoak. Lehen begibistan behintzat ematen zuen hasierako 11 jokalariak irtengo dira berdegunera bigarren zati honetan ere. Hortxe dituzue beroketa lanak egiten bigarren 45 minutuak hasi aurretik. Hortxe ari dira ere irteten Kalahorrako jokalariak. Esan dugu lehen zati ona egin dutela, eta irudien atzegaldean Tarsi Aguado ikus genezakeen. Tarsi Aguado Lezaman aritutako erdilaria lesionaturik dago. Euskarria ezin izan zuen Lezaman Bilbao Athleticen aurka jokatu, gaurkoan ere armaian da Tarsi Aguado. Denboraldi pare batean Bilbao Athleticen aritutako euskarria. Hortxe dituzue Kalahorrako jokalariak azken beroketa lanak egiten. Epaia ere berdegunean dugu. Bigarren zati honetan lehen baloia betza etxeko taldeak izango du. Irudietan Nico Williams ikus genezakenean. Gutxi ikusi dugu gaurkoan erasoan Nico Williams, eta hori ez da izaten seinale bat ere ona Bilbao Athleticen interesetarako. Epaia irudietan esan dugu gaurkoan Aragoitik datorkigu Daniel David Baiges Donez jauna. Intentsitate handiko partida izaten ari da, alare partida garbia izaten ari da, ez da sarrera itxusirik izan. Bigarren satia hasi berri denean baloia jaitsi egin du Jorge Martínez Losak, atzera jokatu du Victor Andresekin, presioan Beñat Prados eta Yusuf Diarra, horpoz jokatu du Diarrak Pradosekin, bere burua lurrera botata Jesus Alvarezek moztu du Pradosen abentura hori. Eskuinetik erasoan David Soto, lurrean minartu dago Victor Andrés, ez dute baloia kanpora botako Bilbao Athletikekoek. Kalahorrakoek ere ez dute baloia kanpora botako, erasoan ari da David Soto. Ongi gurutxatu da Mikel Cortázar, Tomas Karrike, ongi gurutxatu da berriz ere Cortázar bera, ez dago faltari jokaldi horretan.
Baloiarekin, Beñat Prados, Kortazar, presioan Iker Amorortu. Baloia aurrera nahi zuen, askenean luze jokatuko du Mikel Kortazarrek. Abantai guztia Borja Vicentek dauka, atzera jokatu du Roberto Gutierrezekin. Taldekidako kaltea, itxan ondu, atesainak luze jokatu du. Losa eta luengo nor baino nor. Sekulako gizon puskada Jorge Martínez Losa. Atzetik etorrita Juan Artolak falta egin dionean. Victor Andresi. Baloia dagoeneko jokoan da La Planilla futbol zelaian. Atzetik landuko du jokaldia orain Kalahorrak. Borja Vicent. Atzera jokatu du berriz ere Gutierrezekin. Eskerrean Jesus Alvarez aurkitu du presioan Nico Williams. Zentzua jarri nahian Jorge Martínez Losa eskuinean aurkitu du Karrike. Barruan egin du Karrikek, baloia berreskatu du Mikel Kortazarrek, indartxurain ondarruarra. Kontrolean ongi Amorortu, indartxu baita Imanol García Dalbeniz, ez dago faltarik, ongi gurutzatu da Bilbao Atletikeko erratza, Beñat Prados. Anderriurekin jokatu du, Igorrikoak luze. Buruztukitu du Artolak baloia, Bakek jeitsi nahi du, Bularrez kontrola, Inigo Bakek beste falta bat egin du Borja Vicentek, eta ez dakit zenbat garrena den. Falta ugari pilatu ditu erdiko atzelariak, momentura arte ez du txartel horirik ikusi, epaiak ikusi beharko du muga non jartzen duen. Arrisku hartu zorain, Oier Luengo, luze jokatu du Pradosek, Bakeren bila, ez dago jokos kanpokorik. Kontrolekan arazoekin erdirak eta Bakek, ala modu zurrundu nahi zuen arriskuak, Kalahorrak gola eskatzen zuen. Juan Artolak, Eazter, adirazi duen, epaiak ematen du falta adirazi duela lurrean min hartuta. Roberto Gutierrez jokaldia korapilatu eginda, kontu eski orain atezaina Inigo Bakeri, haserre dago Roberto Gutierrez. Hortxe duzu irudetan atezaina jokaldia balio gabeztatua geratu da, luze jokatuko du atezainak. Ez du errepikapena ikusterik izan, jokaldia nahiko korapilatxua izan da, eta ez dakigu zergatik eskatzen zituen kontuak Roberto Gutierrezek. Eskuinetik erasoan ari denean, Kalahorra buruz moztu du pase hori Beñat Pradosek, ongi orain Juan Artola. Atzetik etorrita Fransotak falta egin dio Artolari, eta txartel horia ikusiko du erdilariak. Kontrasoa eten beharra zuen Fransotak, falta argia izan da, argi ikusi du epaileak. Ritmoarekin hasi da bigarren satia ere. Antxon Jasok falta hori jokoan jarriko duenean. Nico Williamsekin jokatu du, atzean utzi du Borja Vicent, Nico Williamsek. Bakerekin jokatu du erdirak eta Inigo Bakek luzegia izan da. Zornotzarraren erdirak eta hori hortxe duzue errepikapena aurretik. Eginiko faltaren errepikapena. Fransotak txartel horia ikusi duenekoa. Alare gerora Inigo Bakeren erdirak eta hori indartsuegia izan da, eta ez dut aldikederik aurkitu. Alare ematen du Bilbao Athletic ongi sartu dela partida honetan. Intentsitate aldetik ere klik bat egin du Joseba Etxeberriaren taldeak, gora egin du mailatxo bat, puskatxo bat, eta orain hobekiago ikusten ari gara Joseba Etxeberriaren taldea, gustorago. Jasok jarriko du beste bain ere baloia jokoan. Jokoan ekimena eskuinalderantz, aldatu nahi izan du ahoizkoak, baloiaren bila Bake.
Morortuk urrundu du arriskoa, abantaia guztia jasorentzat, buruz ukitu du baloia Kortazarrekin jolastu nahian. Luze jokatu du Ondarroarrak, baloi horrek Kabore ingorputza du, alboko sakea izango du alde Kalahorrak. Karrikek jarriko du baloia jokoan. Lasaitasun eske orain Diego Martínez bere jokalariari esan ez dia berdegunean mantendu daitekeen ala ez. Azkenean baloia jokoan jarri dute, erasoan da Bilbao Athletic. Baloia babestu nahian Cristian, ongi irten da ataka horretatik atzelaria, kapitaina. Luze jokatu, buruztukitu baloia Kortazarrek. Baloia berriz ere zurigorria da. Nico Williams orain ezkerregalean. Karrikek berreskuratu du baloia, David Soto. Atzera jokatu du Jesus Alvarezekin. Presioan, Inigo Bake. Riskoa urrundu du atezainak Robertok. Baloia berreskuratu du zelai erdian Bilbao Athleticek. Bueltaka Beñat Prados, lerroak apurtu nahian. Pasean kale egin du Naparrak. Jesus Alvarez. Partidak orain ez du etenik. Victor Andrés. Lurrera botata Beñat Prados, atzera jokatu du Victor Andresek. David Soto, presioan Jon Cabo, Victor Andrés, atzera jokatu du Cristian kapitainarekin. Borja Vicent, Nico Williams dauka aurretik. Luze jokatu du erdiko atzelariak. Bularrez jeitsi du baloierri David Sotok. Jorge Martínez Losa, karrike aurkitu eskuine galean. Eskerrez erdirak eta lamudu zurrundu du arriskua Antxon Jaso, bularrez jeitsi du baloia Kortazarrek, baloia babestu nahi Ondarroarra. Arruti jokatu du Pradosekin. Ongi jokaldeari zentzua jarriz Beñat Prados. Nico Williams sakonean pasea. Imanolentzat indartxu egia izan da Nico Williamsen pase alegin hori. Baloia alboko marratik galdu eginda. Alare hobeto ikusten ari gara esan bezala Bilbao Athletic. Asmoak argiago dauzka. Pixkanaka gora egiten Joseba Etxeberriaren taldea. Gorputza erabilitxorain Yusufiarra, eskerrean aurkitu du Mikel Kortazar. Erdirak eta Ondarroarrak, buruzurundu arriskoa Cristianek. Kontrolan ongi Fran Sota, zeinen ongi baliatu duen bere gorputza David Soto. Eskerrean Riego aurkitu du, atzetik etorrita baloia berreskuratu du. Nico Williamsek alare falta adirezti diote eskuin egaleko aurrelari gazteari. Lurrean ninartuta Ramon Riego, lasaitasun eske epaile jauna, ezin sinetxirik Nico Williams. Ematen du Ramon Riego ez duela inolako arazorik izango berdegunean. Mantentzeko hortxe duzue atxetik etorrita. Baloia berreskuratu Nico Williamsek. Epaiak adirazi du bertan falta egon bazegoela. Fran Sotak jaurtiko du falta hori. Baloia loratu egin du. Baloi horren bila Cristian kapitaina. Buruz urrundu du arriskua Beñat Pradosek. Bantaia guztia Cristianentzat. Gutxigatik baina ez da iritsi Inigo Bake, hori izan den baloi hori ukitzen askena, ematen du kapitaina izan dela. Ez, Cristian berak bidali du baloia kanpora, baloia betza Bilbao Athleticen aldekoa izango da. Luze jokatu du Kortazarrek. Baloia babestu nahian Jon Cabo. Kornerra behartu du eskerretik. Kornerra izango du alde Joseba Etxeberriaren taldeak. Jaurtitzaile lanetara Imanol García Dalbeniz. Ea nola moldatzen diren Joseba Etxeberriaren mutilak estrategia jokaldi honetan. Eskuin besoa gora Imanolek. Baloia bigarren zutoinera, gutxigatik ez da iritsi. Errematera Luengo, area barruan Williams erdirak eta kontrolean ez du asmatu. Oier Luengo, gerora falta egin du Zornotzarrak, jokaldia eten beharra zegoen. Bi aukera izan ditu atzelariak, bietan ez da ongi iritsi, ez du ongi neurtu. Alare arriskua gizon honen area barrura eramaten.
Lehoikumeak. Keinu egin du Robertok. Azkenean ematen du. Luze jokatuko duela. Baloia Losaren bila. Antxon jaso eta Losa nor, baina nor. Falta adierazti diote Ahoizkoari. Lurrean minartuta Jorge Martínez Losa. Jaikida dagoeneko Realak utzitako aurrelaria. Falta arriskutua izan daiteke, kontuz. Askar jarri baitu baloia jokoan. Alare adiz zegoen orain Ander Hiru. Iarrarekin jokatu du Hiruk. Beste nire Ander Hiru, Victor Andres presioan. Kontrolean ongi moldatu da Antxon jaso, lerroak apurtu nahian. Arazo gehiago izan ditu Beñat Pradosek. Pasea barrutik Artolarentzat. Bizenten beste falta bat. Eta ez dugu ez dakigula zenbat daramatzan dagoeneko erdiko atzelariak. Ongi Kortazar kontrolean, barrutik Diarra aurkitu du, Beñat Prados. Losa presioan, aurretik Fran Sota ere dauka, ongi irten ataka horretatik Beñat Prados. Juan Artola, eskerrean Kortazar aurkitu du. Artola eta Kortazar nor, baino nor. Berreskuatu du Kalahorrak, Fran Sota baloia bestu nahian, gutxi iraun dio baloia betzak Diego Martínezen taldeari. Diarra zelai erdian, barrutik jokatu du Williamsekin. Luengo, buru altxadu eskuinan Imanol aurkitu du. Ez da gabar, lan erresa Imanolek. Eskuinetik ari da, ezkerra izan da. Arasoekin kontroletan. Gaurkoan papel zaila dauka Imanol García de Albenizek. Kontrolean Losa. Baloia oso askar berreskuatu du Joseba Etxeberriren taldeak. Antxon jaso, buru altxadu Ahoizkoak luze jokatu du. Motz geratu da bere pasea legina, ala ere ongi Artola area barruan. Nico Williams kontuz arriskoa egon daiteke. Keinu egin du Williamsek, penaltia adirazi diote orain. Eskerregaleko jokalariari Riegori keinu egin du Nico Williamsek. Epaia oso gertu zegoen. Jokaldi horretatik kexu dira Kalahorrako jokalariak. Ea errepikapena ikusterik daukagun. Epaiak oso argi izan baitu. Esan dugu arriskuagon zitekeela. Jokaldi horretan keinua egin du Nico Williamsek. Eta ematen du epaiaren ustetan behintzat penaltia argia izan dela. Momentu arte guk ez dugu errepikapienik ikusi, hortxe duzue, ea ikusterik daukagun. Area barruan sartu da Nico Williams, barruan egin du, keinu egin du, eta errepikapen horretan ez da ezin ziteken argi ikusi, alare epaiaren ustetan penaltia izan da, ez dago atxera bueltarik. Roberto Gutiérrez, Nico Williams urduritu nahian. Williams eta Gutiérrez nor baino nor. Partida berdintzeko aukera izango du orain Nico Williamsek. Langapean Roberto Gutiérrez. Ja hortiketara doa Williams, ez du bat ere urduritu. Eta Nico Williamsek ez du parkatu 11 metroetatik. Hortxe duzue baloia hartu nahian. Askarra atera nahi dute zurigorriek. 60. minutuan Williamsek partida berdindu egin du. Berak egin du penaltiko jokaldia, gerora berak egin du gola. Hortxe duzue Roberto Gutiérrez Williams urduritu nahian. Ez du hori lortu, erabat engainatu egin du Atezainak eskuinerantz egin du. Berak baloia mantxo eskerretik zare barrura bidali du. 60. minutua La Planilla futbol zelaian, partida berri aurretik orain Jaun Andreok. Eta presioan Bilbao Athletic ezan dugu bigarren zati honetan aurrera egin duela Joseba Etxeberriaren
taldeak berdinketa lortu du, orain garaipena nahi dute. Presioan orain Kalahorra, alboko osagia alde izango du Etxeberriaren taldeak. Barrutik jokatu du Imanolek. Diarra, Antxon jaso, ea gol honek nola eragiten dion Kalahorrari. Ongi ari zen partidan, Bilbao Athletic sufritzen ari zen, alare bigarren zati honetan aurrera pausa eman dute eta begira nola ari diren orain baita. Are hartzean Imanol Jaurtik eta Gaiartakoak langa gainetik Imanolen ahalegina, baina aztelako gorakada egin duen Joseba Etxeberriaren taldeak. Estaten da animoa asko nabari dela futbolean, orain motivazioz gainezka daude. Zurigorriak begira zeien askar berreskuratu duten baloia. Erasoan eskerretik Jon Cabo. Ezin izango du aurrera egin, Jesus Alvarez aurrean dauka, alare saiatzen ari da Jon Cabo, ongi gurutzatu zaio orain Karrike. Jesus Alvarez, keinu egin du. Jokoaren erritmoa moteldu nahi du orain Kalahorrak, Bilbao Athletic gorakadan baitago. Ongi orain kontrol txarra baliatu nahian Juan Artola, ongi Bizkaitarra. Falta adierazi diote Jesus Alvarezi. Arriskua egon daiteke orain Roberto Gutierrezen ari hartze horretan. Distantzia jarri nahian epailea ematen du besian gizon bakarra jarriko duela Roberto Gutierrezek. Jaurtitzaile lanetan Imanol eta Nico Williams. Esan dugu lehen zatian gutxi ikusi dugula Nico Williams, hori ez da besain laster. Sekulako jokaldia egin du, penaltia behartu egin du Nico Williamsek eta berak lortu du banakakoa. Orain zeinen ongi gurutzatu den Beñat Prados. Arriskua hartu zorain erdilaria, bikain irten ataka horretatik Jon Cabo orain eskuinetik. Imanolekin jokatu du, sakonean pasean aitzuen Jon Cabo, ongi zegoen kokatua Ramon Riego, bere burua lurrera bota eta Beñat Prados bertatik joan nahi zuen. Erdilariak txartel horia ikusi du, naparrak jokaldia eten beharra zegoen. Falta indartsua izan da, argi ikusi du Beñat Pradosek. Ezin ziola Kalahorrako jokalariari aurrera egiten utzi, hortxe duzue. Errepikapena Ramon Riego aurrera irten nahian, Beñat Pradosek bere burua lurrera bota du, jokaldia eten du, txartel horia ikusi du erdilari naparrak. Baloiarekin orain Kalahorra, Borja Vicent. Victor Andres orain atzelarien artean sartu da Cristian. Luze jokatu du kapitainak. Ongi gurutzetu da Antxon jaso, baloia babestu nahian, ea estropezu egin du azkenean. Gainetik kendu behar izan du baloi hori. Agoko sakea behartu du Kalahorrak. Victor Andresen erdiraketa errematearen bila. Iker Amor hortu, ala moduz egin du errematea. Hala ere, momentoro egoera kontrolpean izan du Ander Iruk. Hortxe duzue, bolea egin du errematea. Eskuin xutoinetik kanpora joan zaio alegina Iker Amor hortu golegileari. Erasoan beste hemen Bilbao Athletic. Berreskuratu du Kalahorrak, Borja Vicent arrisko aurrundu nahian, losak buru sukitu du baloi hori. Fransotak jeitsi du, baloia babestu nahian, Kalahorrako 10 zenbakia Victor Andres. Kontrolean arazoak izan ditu, kontuz Jon Cabok berresko baitu baloia. Arriskoa egon daiteke Jon Caboari hartzean. Jaurtik eta eskerrez, zuzenean kanpora joan zaio ahalegina. Jon Cabori behar bada erdiraketa aukera hobea litzateke. Berak jokaldia bukaltzea erabaki du. Bere saiakera zuzenean kanpora joan da, alare zer nolako gorakada egin duen Joseba Etxeberriaren taldeak. Eta partidaren bila doa Elgoibarkoa. Begira zer nolako jokalari bi dauzkan prest berdegunean sartzeko, Niko Serrano eta Julen Urain. Partidaren bila Joseba Etxeberria.
Imanol, presioan Iker Amorortu, barruan egin du Gallartakoak. Barrutik jokatu du Iñigo Bakerekin, ez da partida bat ere erresa izaten ari Iñigo Bake. Denpora guztian borrokan ari da aurrelaria, ez du aukera argirik sortu kontu zain. Arriskua egon baitaiteke, Jaurtik eta Fran Sotak lurrean minartuta Bilbao Atletikeko jokalari bat, alare kornerra izango da, etxeko taldearen alde. Zutitu da dagoeneko Oier Luengo, Jaurtiketara David Soto, bien bitartean Julen Bernaola beroketa lanak egiten. Eskuin besoa gora David Sotok, Jaurtiketa luze, bigarren zutoinera errematean. Losa bere erremateak langa ukitu du eta beste korner bat izango du alde orain Kalahorrak. Begira zer nolako gizon puska den. Jorge Martínez Losa, 1,86 zentimetro dauzka, buru erdia ateratzen dio Antxon Jasori. Beste Jaurtiketa bat orain David Sotok, arriskua urrundu du Bilbao Atletikek. Aldaratze luzea Kalahorraren alde. Fran Sota, David Sotorekin jokatu du. Eskuinetik orain David Soto. Ongi gurutzatu da Juan Artola, beste korner bat izango du alde Diego Martínezen taldeak. Jaurtitzaile lanetan orain Fran Sota, eskuin besoa gora. Irekia joango da orain, lehen zutoinera, ez du Orpos errematea egitea lortu. Cristian kapitainak beste korner bat. Arrisku egora horretatik irten behar du Bilbao Atletikek. Jaurtitzaile lanetan berriro Fran Sota. Jokoa eten da. Epailea lasaitasun eske talde bietako jokalariei. Orain bai, Fran Sotak Jaurtiko du kornerra. Baloia luze, arriskua urrundu Iñigo Bakek, beste korner bat. Ez dakit, 4 edo 5 daramatzaten, orain motzean atera dute. Erdirak eta luza Borja Bizentek jarri du baloia beste behin ere, aldaratzea Iker Amororturi heldu zaio, Jaurtik eta Amorortuk baloia langa gainetik galdu da. Ateko sake izango du alde Bilbao Atletikek. Ematen du orain Joseba Etxeberriak aldaketak egiteko aprobetxatuko duela. Jon Cabo aulkirako bidean, bere tokian Niko Serrano zelairatuko da. Ea, norden berdegune usten beste jokalaria Iñigo Bake izan da, aurrerari lanetan orain, Juen Urain. 20 minutu izango ditu Juen Urainek, ea nola moldatzen den aurrelari Durangarra. Kalahorrak ere aldaketak egin dituenean, Raiko berdegunera, eta ematen zuen baita Ander Eljadadi ere, Soropilera bidali duela Diego Martínezek. Ea, aldaketak ikusterik daukagun. Ematen du lehen begibistan behintzat Raiko berdeguneratu duela Diego Martínezek. Erasoan Jorge Martínez Losa. Ongi gurutatu da Antxon Jaso, baloarekin Kortazar, luze jokatu du Ondarruarrak. Ularrez kontrola ongi Cristianek. Risko hartu du kapitainak, presioan Juen Urain, eskuinean Karrikerekin jokatu du. Pasea barrutik Raikorentzat. Karrikerekin jokatu du, pasea sakonean Raikorentzat, berarentzat, erdirak eta bere burua lurrera botata eta bere atean egin du gola. Oier Luengok sortea izan du orain. Kalahorrak Raikok erdiratu egin du. Eta sorte txarra orain. Oier Luengo kapitainarentzat bere burua lurrera bota du. Baloia urruntzeko asmoarekin. Eta baloi horrek bere sarerako bide hartu du, hortxe duzue. Errepikapena bere burua lurrera bota du. Oier Luengok. Eta bere urruntxe ahalegina
golean bukatu da hortxe duzue Luengoren tristura aurpegia. Berriro ere lanean hasi beharko du Joseba Etxeberriaren taldeak. Berdinketa lortu du 60. minutuan, gorantz egin du. Orain Zorigaiztoko jokaldi batean, berriz ere markailuan atzetik dira Lehoikumeak, alare oraindik ere 19 minutu falta dira. Edo zer gerta daiteke La Planillan. Antxon jaso baloiarekin, ezkerretik Mikel Kortazar. Keinu egin Ondarruarrak, Diarrarekin jokatu du, presioan orain Kalahorra. Oier Luengo. Beñat Prados, oso atzera etorrita erdilaria. Baten du atzera pausua eman duela orain. Kalahorrak dagoeneko presioa ez dute horren altu. Bideratu nahi Diego Martínez den mutilek. Araso egin orain, Mikel Kortazar, Niko Serranorekin jokatu du. Baloia babestu nahian Serrano, barrutik jokatu du Diarrarekin. Ongitzi dio baloiari pasatzen Diarrak. Beñat Prados aurkitu du. Kalahorrako jokalari guztiak defentsa lanetan. Burua altxadu Beñat Pradosek, pase ona Artolarentzat, aria barruan Juan Artola. Atzera jokatu nahi zuen Niko Serranorekin, ongi gurutzatu da Tomas Karrike. Alboko sakea izango du alde Bilbao Atletikek. Ematen du azken minutuak setioa izango direla. Bilbao Atletikek eramango duela partiaren pisua. Atzera pausua eman du Kalahorrak. Kortazarrek jarriko du baloia jokoan, luze jokatu du. Baloiari pasatzen utzi dio Jesus Alvarezek. Ateko sakea izango du alde etxeko taldeak. Inolako presarik gabe Roberto Gutierrez. Luze jokatu du atesainak, baloia plantioko zerura. Zukitu du Kortazarrek baloi hori. Baloia aurkitzea lortu du Serrano, kalare sentzua jarri di orain. Martínez Losa korpos jokatu du Amorrorturekin. Karrike aurkitu du. Ekimen aldatu nahi zuen Tomas Karrikek, ongi gurutzatu da Imanol García de Albeniz, Ander Eljadadi aurrean zeukan. Gainetik kendu du baloia Ander Iru, baloia luze. Orain baloiaren bila buruz pasadio Roberto Gutierrezi, baloi hori Kristianek, falta adierazi diote Juen Uraini. Kolpe hartu du atesainak. Baloia jokoan jarriko du Borja Vicentek. Jokatu du Kristian kapitainarekin. Buru altza du Kristianek. Barrutik jokatu du Raikorekin. Ongi baloia berreskuratu nahian Yusuf Diarra. Ala ere gutxi iraundio baloia betza horrek Joseba Etxeberriaren taldeari. Pasea ongi orain Raikoren bila. Eskuinean Karrike, gainera joan zaio Mikel Kortazar. Duen orain baloia berreskuratzen orain Orpos jokatu du Diarrarekin. Atzetik indartsu bueltatu da Karrike, baloia berreskuratu du eskuinegaleko atzelariak. Alboko sakea behartu du. Estu intentsitatea jaitsi nahi etxeko taldeak. Aldaketa egingo duenean Joseba Etxeberriak aurkira doa Beñat Prados. Bere tokian zelairatuko da Julen Bernaola. 15 minutu izango ditu Bernaolak. Zelai erdian Bera eta Yusuf Diarra jarriko ditu Joseba Etxeberriak. Karrikek jarriko du baloia jokoan. Luze jokatu du Iker Amorrorturen bila. Bizkarra hartua dio Kortazarri, erdiraketa saiakera Amorrortuk. Jaso kurrundu nahi izan du. Arriskua. Ateko sakea izango du alde Bilbao Atletikek. Taldekideak bildu ditu Ander Iruk. Luze jokatu du Igorrekoak. Baloiaren bila Juen Urain, ez du ongi neurtu. Buruzukitu baloia Raikok. Mantxo baloia Luengorentzat. Zelai erdian Julen Bernaola. Pasea sakonean Juen Urainentzat. Ari hartzean da Juen Urain. Niko Williamsekin jokatu du.
Pasea Yusuf Diarrarentzat, keinu egin du Diarrak, atzera bekatu du Bernaolarekin. Pasean kale orain Bernaolak kontrasoa bideratu nahi du Iker Amorortuk. Barrutik Raikoren laguntza duka, sortea lagun orain Iker Amorortuk. Baloiarekin jarraitzen du Euskarriak. Bernaola gurutzatu zaio, kornerra behartu du Iker Amorortuk sekulako jokaldia egin du. Eskerregaleko jokalariak sorteare lagun izan du. Bere taldearen aldeko kornerra izango da orain. Metroak irabaziz Kalahorra. Ramon Riego eta Fran Sota jaurtitzaile lanetara. Eskuin besoa gora Fran Sotak. Loia bigarren zutoinerantz. Esteritxi Jesus Alvarezen errematea, arrisko arrundu du buruz Nico Williamsek, aldaratze luzeak Kalahorraren alde. Jokoaren ekimena eskerradera aldatu dute, ongi gurutzatu da orain. Imanol García Dalbeniz, bere eskuinkada zuzenean, kanpora joan da. Hortxe irudietan duzue, erdiko atzelaria Borja Vicent. Presarik gabe orain, Ramon Riego baloia jokoan jartzeko. Fran Sotarekin jokatu Ander El Haddadi. Baloia bestu nahian. Martínez Losa. Eskatu du Bernaola kontrolean arazoekin. Williams, Bernaolak kale egin du pasean, baloia berreskuratu du Kalahorrak. Fran Sota, lasaitasuna jarri nahian. Vicent. Pasea barrutik El Haddadirentzat. Eskerrean Ramon Riego, erdirak eta eskerrez Riegok, errematea oso beharturik egin du. Jorge Martínez Losak, bikietan arazoak orain, bikia igotzen ari zaio. Aurrelariari begira zeinako zelako, sufrimendu aurpegia daukan, Antxon jaso laguntzen ari zaio, kiroltasun lege osoz, gogotik egin du lan. Jorge Martínez Losak, medikoak heltzen ari dira, arazo fisikoak aurrelariarentzat. Berriro ere Losarekin hizketan. Erdegunean jarraituko du, hala ere logikoena litzateke Diego Martínezek aldaketa egitea. Medikoak esan du ongi dagoela, hala ere karga fisikoa nabarmena da. Eta oraindik 12 minutu gehiago geratzen dira 80garrenera iristeko. Ongi gurutzatu da Fran Sota, alboko sakea behartu du. Manuel García Dalbeniz. Atzera jokatu du Luengorekin. Honek Anderriro aurkitu du. Bernaola. Luengorekin jokatu du Bernaola. Dagoeneko berdegunean Martínez Losa. Risko hartu zorain Luengo, kontrolean arazoak Yusuf Diarrak, loia gainetik kendu du. Vicent eta orain nor baino nor. Loia berreskuratu dain Niko Serrano, pasea Juen Urainentzat, behartua itxi da kontrolera, ongi gurtsatu da kapitaina orain Cristian, atzera jokatu du Gutierrezekin, baloia luze. Zelai erdian Yusuf Diarra, Imanolekin jokatu du, aurrean Ander El Haddadi dauka. Garruantzekin du Imanolek, ongi gurtsatu da Fran Sota, baloia bildu du Losak, zelai erdian pasea Jesus Alvarezentzat. Baloia mantendu nahian orain Kalahorra. Azken 10 minutuetan sartuak garenean Kalahorra 2-1 irabazten ari da Bilbao Atletiken aurrean. Ongi buruz orain Bernaola. Buruz baita Juan Artola, baloia babestu nahian erdilaria. Anderriru presioan El Haddadi. Ulars jaitsi du baloia Losak. Raikorekin jokatu du, ari hartzean Raiko jaurtik eta
John Jasoren gorputzean du, erasoan jarraituko du Kalahorrak. Karrikeren erdiraketa, Raikoren errematea, ala moduz egin du errematea. Ez du baloia, ongi jotzea lortu. Kanpora joan zaio burukada Raikori. Berak aldatu du partida, jaun Andreok. Bilbao Athleticek 60. minutuan berdinketa lortu du. Gorakadan zijoan Joseba Etxeberriaren taldea. Raiko sartu da berdegunean. Beste ritmoa sartu dio partidari. Eta berak eginiko jokaldi batean heldu da sori gaiztoko jokaldi hori. Erdirak eta eskuinetik Raikok. Eta Luengok bere atean egin du gola. Orain Diego Martinezek aldaketak egingo dituenean, Fran eta Jordi Ortega zelairatuko ditu entrenatzaileak. Nor usten duen berdegunea. Inolako presarik gabe Kalahorrako jokalariak. Nork utziko duen berdegunea. Juan Artola epaiari esanez denbora galtzen ari direla. Jordi Ortega dagoeneko zelairatu da. Fran Sotak utzi du berdegunea. Fran ere berdegunera. Ea nola kokatzen dituen orain jokalariak Diego Martinezek. Ematen du Sotak ere berdegunea utzi duela. Amorrortu orain aurrera lanetan Raikoren beste jaurtiketa bat izan denean. Alboko sake batetik jaurtiketa egitea lortu du Raikok. Jokoa eten da berriro orain aldaketa egingo duena Joseba Etxeberria izango da. Victor San Bartolomé zelairatuko du Elgoibarkoak. Indar gehiago zelaierdi horretarako. Ea nork usten duen berdegunea. Ikusi dugun lehena gauza da Imanol dagoeneko eskerregalean kokatua dagoela. Ea ikusterik daukagun nork utzi duen berdegunea eta taldea nola berregituratu duen Joseba Etxeberriak. Zukitu baloia Raikok, Bernaola gurutzatu da, Bernaola bera baloiarekin. Ekimena eskuinalderantz aldatu nahi izan du, motz geratu saio pasea Julen Bernaolari. Abante da guztia Ramon Riegok izan du. Alberto Gutierrez inolako presarik gabe, Riego. Luzte jokatu du eskargaleko jokalariak. Kontrolan ongi Raiko. Jokos kanpoko posizioan zegoen erdilaria. Imanol, luze jokatu du Imanolek, Artolaren bila kontrola egitea lortu du area barruan. Juan Artolak, alare, arriskua urrundu du Kalahorrak. Iker Amorrortu. Atzetik, Luengo defentsa lanetara etorrita. Falta adierazi diote Zornotzarrari. Sekulako partida jokatzen ari da Iker Amorrortu. Gola egitea lortu du, gogotik egiten ari da lan. Sufritzen Bilbao Athleticeko atzelariak. Jordi Ortegak jaurtiko duenean falta hori, jokoa berriz ere eten da La Planilla futbol zelaia. Beste aldaketa bat egingo duenean Diego Martinezek, Iker Amorrortu bera aulkirako bidean. Mark Nierga zelairatuko du Diego Martinezek. Hortxe duzue Mark Nierga. 5 minutu eta luzapena izango ditu aurrelariak. Jordi Ortegaren erdiraketa luze doa. Ez da iritsi errematera Cristian, baloia alboko marratik galduko da. Presa dauka orain Bilbao Athleticek, Imanol, barrutik jokatu du Diarrarekin.
Arazoa kontrolean Yusuf Diarrarentzat. Ongi irten ataka horretatik Imanol, ongi baita Diarra, falta egin diote Euskarriari. Baloia urrundu egin du Jesus Alvarezek, txartel horia erakutsiko dio epaile jaunak. Oso gutxi jokatzen ari gara. Azken 10 minutu hauetan jokoa etengabean eten da. Falta ugari, aldakietak. Eta hori Calahorrari komeni zaio. Buruzukitu baloia Victor San Bartolomek, buruz baita Juan Artola, ongi gurutzatu da Ander El Haddadi. Kornerra izango du alde Bilbao Athleticek. Ea estrategia jokaldiak baliatzen dituen Joseba Etxeberriaren taldeak. Calahorrako jokalari ia guztiak defentsa lanetan sartun da. Begira horrela, baloia lehen zutoinera, arriskua ala modu zurrundu dute Calahorrakoek, kontuz orain kontrasoan irteteko asmoa baitute. Ongi gurutzatu da Imanol García Dalbeniz, Fran presioan, luze jokatu du Ander Iruk. Buruzukitu baloia Juen Urainek, eskuinean Nico Williams. Pasia, atzera Bernaolarentzat. Luengo, atzetik landuko du jokaldi orain Joseba Etxeberriaren taldeak. Presioan Calahorra, paseatzea atzera Irurentzat. Luze jokatu du Igorrekoak. Buruz ongi urtatu da Jesus Alvarez. Indartxo orain Julen Bernaola. Baloia urrundu nahian Imanol García Albeniz. Baloi honek ez dauka jaberik. Diarra eta Raiko nor baino nor. Zentzua jarri nahian Mark Nierga. Luze jokatu du Diarrak. Baloia eskerre galeran Niko Serranoren bila. Baloia babestu nahian Cristian kapitaina. Lasaitasun eski orain epailea, veteranoa Cristian, bere lana egiten. Eta tezaina beste behin ere segundotxoak marruskatzen. Inolako presarik gabe Roberto Gutiérrez. Markagailuan aurretik dira. 2 minutu eskaz geratzen dira 80. heltzeko. Gerora ikusi beharko da zenbatiko lusapena daukagun La Planilla futbol zelaian. Luze jokatu du Gutierrezek, buruz indartxu orain Bernaola. Indartxu baita Antxon Jaso, baloia bildu du Niko Serrano, Calahorraren aldeko alboko saga izango da. Karrikek jarriko du baloia jokoan. Berriro baloiarekin. Buruz indartxoen San Bartolomen, Juan Artola. Luze jokatu du Urainen bila. Arriskua egon daiteke. Area barruan Juen Urain. Barruan egin du, Orpoz jokatu nahi izan du. Niko Serranorekin lurrera erori da Juen Urain. Baloia kanpora bidali du Cristianek. Jokoa eten da berriro La Planillan. Lurrean minartuta Jesus Alvarez. Minkeinu nabariak erdilariaren aurpegian. Talka egin dute Victorrek eta Jesus Alvarezek. Ematen du ez dela inbesterako izan. Denpora galdu nahi du erdilariak, hortxe duzue, nolatan ez duen inolako arazorik. Baloia bueltatu die Julen Bernaolak. Calahorraren aldeko alboko saga izango da. 20 segundo, 80. minutura heltzeko. Pasea Raikorentzat, jokoz kanpoko posizioan zegoen erdilaria. Ea ikusterik daukagun zenbateko luzapena izango dugun La Planillan. Luze jokatu du Imanolek. Buruz arriskoa urrundu nahian Calahorrako jokalariak. Indartxo Ander El Haddadi. Aldaratze luzea Yusuf Diarrarentzat. Keinu egin du orain Imanolek. Baloia eskuinalderantz eraman nahi zuen Imanolek. Eskuinaldetik alboko saga izango du Bilbao Athleticek.
Luengok jarriko du baloia jokoan. Luze jokatuko du Zornotzarrak, indartsu. Atzera jokatu du Imanolen bila. Bakarri dago Imanol García Dalbeniz, erdiraketa, motz geratu zaio, kontu zain, kontrasoan irteteko asmoarekin baita Mark Nierga. Zer egiten duen aurrelariak baloia loratu egin du Albarezen bila. Kornerra izango du alde Kalahorrak. Ez da baloi horretara iritsi Anderriru. Kornerra izango du alde Diego Martinezen taldeak. Ez dago baloirik zelaian, ez daukate inolako presarik Kalahorrakoek baloia jokoan jartzeko. Ortega jaurtitzaile lanetara. Motzean jokatu dute. Fran eta Ortega atzera jokatu du honek. Karrikeren erdiraketa. Bigarren zutoinera, abantaila guztia zukan Anderriruk. Motzean jokatu du Igorrekoak, Imanolekin. Honek bai, luze jokatu du. Buruz urrundu arriskoa Kristianek. Jesusek baita. Buruz Imanolek. Buruz arriskoa urrundu nahian Victor San Bartolome. Lasaitasun guztierekin Roberto Gutierrez. Jokatu du eskerre galega atezainak. Bertan Ander Eljadai dago. Berandu iritsi da. Oier Luengo falta adierazten diote atzelariari. Horrez gain txartel horia ikusiko du. Oier Luengok lurrean min hartuta Ander Eljadadi. Segundotxoak marruskatzen Realak utzitako jokalaria. Txorkatilean min hartu du, hortxe duzue. Kolpe hartu du, berandu iritsi da Oier Luengo. Hala ere, honen helburua da zenbat eta gutxiago jokatzea. Presarik gabe medikua baita. Hortxe duzue Ander Eljadairen txorkatila. Eta bien bitartean ordulariak aurrera jarraitzen du. Eta Kalahorrak falta du alde. Ortegak jarriko du baloia jokoan. Luze jokatu du Mark Niergaren bila, Ander Eljadari ere bertan dago. Erdirak eta saiakera Ander Eljadadik, kornerra izango du alde Kalahorrak. Presarik gabe jaurtitzera Jordi Ortega. Fran ere bertara inguratzen, motzean jokatuko dute. Horrela egin dute. Indartsu Luengo eta jaso. Bilbao Atletiken aldeko alboko sake izango da. Luze jokatuko du Zornotzarrak. Oier Luengok. Oier bila Victor San Bartolome. Ez du kontrolan asmatu Juben Urainek. Kalahorraren aldeko alboko sake izango denean. Oso gutxi jokatu da. Azken 15 minutuetan jokoa minutu asko zeten da egon da. Eta argi dago hori Kalahorrari komeni zaiola. Egon jarri du baloia jokoan. Erlojoa begiratu epaile jauna. Isko aurrundu nahian Yusuf Diarra. Buruz Jordi Ortega. Alboko sakea izango du. Bilbao Atletikek txistua jo berri duenean. Epaile jaunak gaurkoan 3 puntuek iez egin diote Bilbao Atletikik. Gogoratu ezagun 28. minutuan amorrotuk egin duela. Bat eta utzekoa, gerora Williamsek jarri du banakakoa. Luengok sori gaiztoko jokaldi batean esarri du bukaerako 2-1. Gaurkoan ez du sorterik izan Bilbao Atletikek.
Guk dagoeneko ez daukagu gehiagorako denborarik jaun Andreok, mila esker zuen arretagatik.